Yeah.
Euskara ez dut etxetik jaso, baina hala ere nire guraso izordiek euskararen unibertsoan sartu izana. Nire inguruko hainbestena bezala, nire gurasoek semealarek euskaraz ikatze zaten aukeratu zuten. Eta ikastolak irekizidan euskararen unibertsorako nire lehen atea. Gero, ikastetetan, lagunekin, lanean, bikotean, familian, unibertso hori zabalduz eta beraztuz joan da. Unibertso oso bat ematen dit euskara, gure ingurua, gure egunerokotasuna ulertzeko modua. Eta aurrerantzean ere horrela izatea nahi du, niretzat guretzat eta baita gure ondorengoentzat ere. Zuek bezalaxe, nik ere euskaraz bizi nahi dut eta horregatik nago hemen, zuekin, taldean, osen eta indarrez gure bizitzeko nahi adierazten. Denok batera eta elkarrekin euskaraz bizi nahi dugula aldarrikatu dugu, eta nire aldarria inoiz baino ozenagoa izan da. Aspaldi sentitua nuen nahi hori aldarrikatzeko beharra, eta aspaldi hartu erabakia gaur hemen Donostin izatekoa. Horrexegatik nago, nik euskaraz bizi nahi dut, euskaraz lan egin nahi dut, euskaraz jan nahi dut, euskaraz bidaiatu, harriri gabe, oztopori gabe. Hala ere, euskaraz bizitzeko nahi horretan askotan tokatzen zaigu aurrean dugun pertsona hori, zerbitzu ematen digun hori euskalduna ez izatea. Gaur goizean bertan taberna batetara joan naiz gosaltzera, kafesne bat hartu nahi eta kafe kon leche bat hartu behar izan dut. Zenbatetan tokatu zait medikutan euskaraz ezin komunikatu edo pediatrarekin itzultzaile lanak egin behar izatea. Eta zer kontatu telefonoarekin izan dudan abenturaz. Matxura badela eta bi hilabetez behin da berriz telefono konpainiara deitu eta euskaraz hitzegin ahal izatea ia ezinezko lana izan da. Oztopoak egunerokotasunean bizikide bai ditugu. Sarritan egin behar izaten dut salto lehiatilatik lehiatilara euskaldun bat topatu arte. Egoskor jartzen naiz horrelakoetan eta horrela behar duela uste dut. Sinisten dugun horretan gure jarrera tinko mantendu behar dugula. Azken aldia baina egia esan behar baizuet gero eta euskaldun gehiago topatzen ditut han eta hemen. Eta horrek sekulako indarra ematen dit aurrera jarraitzeko. Ama bezala ere nire seme alabak beren bidea egin eta zoriontsu izan daitezen nahi dut.
eta beren bidea hemen Euskal Herrian egongo bada, izan dadila beraiena den hizkuntza, alegia euskaraz. Horregatik nago gaur hemen. Izan ere, beraiengatik egin dezakegun gauzarik handiena bere herrian, bere hizkuntzan, naturaltasun osoz eta beren bizitza garatzeko aukera bermatzea da. Ez duke nahi euren bizitzetan lehen aipatutako oztopoak bezalakorik izatea, baina egungo egoera aldatzeko ezer egiten ez badugu, guk bezala beraiek ere horiek guztiak jasan beharko dituzte. Oztopoak izango dituzte, noski, baina ez daitezela izan bere hizkuntzan bizi nahi izatagatik sortuko zaizkienak. Eta sinisten dut, euskaraz bizi alizateko gure egunerokoan ematen ditugun urratxe, fruituak ematen dituztela, bai guretzat, zein gure ondorengoentzat. Zuek hemen ikusteak, nik bezala, euskaraz bizi nahi duzuela ikusteak, indarra ematen dit. Indarra eta itxaropena. Ikusten dudalako, asko garela, euskaraz bizi nahi dugun herritarrak, gero eta gehiago garela. Eta argi dut, taldeak ematen duen indarrarekin, gure nahi horretan urratsak emango ditugula. Horregatik nago gaur hemen, zuekin batera, horregatik egonen naiz bihar nire lantokian, nire auzoan, zuekin batera pairatzen dugun egoera hau irauntzeko lanean. Euskaraz bizitzen, eskerrik asko.